Mendia, itsasoa eta bista ikusgarriak. Uribe Kostako bailarak behar duzun guztia eskaintzen dizu ongi bizi eta inguru privilegiatuaz disfrutatzeko. Baiara osatzen duten herriak itsaso eta mendiz inguraturik daude, baina baita giro herrikoi eta mugimendu kulturalez ere. Imaginatu ditzazkezun ekintza guztiek, kultur zein kirol ekintza guztiek, ikasketak zein bidaiekin erlazionatutakoek topagune bat dute. Bai, informazio bulego eta puntuak dira non behar duzun informazio guztia eskaintzen dizuen, zure herrian gertatzen den guztiaz jakinean egoteko. 5 bulego zure zerbitzura. Getxo Leioa eta Sopelanan bulegoak dituzu eta Gorliz eta Plentzean informazio puntuak. Ordutegi oso malgua dute. Bertan lan egiten duten pertsona oro zure zerbitzura dago nahaztu ez daitezen. Beraz, zergatik ez zara gerturatzen?